No, Imanol, kontatu iguk. Zenbat urtean zenbat aldiz irabazek Espainiako txapelduna, Europakua, mundukua ez tekira bazi, baina guain hortan aiaiz, ezta? Iritsiko zaigu, lasai hartu. Kontatu pixkat, Bueno, Espainiko txapelketak askotan, ez? 2014-tik. 2014-tik? Urte ontarte, Danak irabazitok. Bai, eta urte... Eskie de fondo, bai, izu nola dan, egurrian. Zer berdek, eskua, hankak, gorpuz guztia, berdeko, ezta? Dena, gero gihar guztik. Gihar guzti behar dituk, ezta? Eta entrenamendu oso kompletua da. Benetan zoriontzekoa da, 2014-tik angoen arte, danak irabazitu, Ez da gainor irabazidionika. Hori errez esatea, baino in ez da bat errez aitia. Ai, ama. Bueno, gero, Europa mailan, ze lorpen ekarri dituk? Bueno, Europa mailan izan dut aukera irabazteko, behin irabazinun Europako kopa bat, Italian. Garren urtean izan zan hori? 2020 garren urtean. 2020, bale. Eta 2016 garren urtean irabazinun luzeko lasterketa, izan zela hemen bereten. Hemen bereten. Eta hori oso potentzia dare bai, ezta? Bai. Hor mundu mailako txapelketa, bai, hori, ezta? Bai. Hori izan degire lorpen handiena? Bueno, lorpen handik bai izan ditut, 20 lehenengotan munduko txapelketan. 2021 batean, eta hori izan da netzako lorpen handina. Ona. Bueno, eta nola izan antolatzen denboraldi berria? Zerren bila, guain ja mundu mailan ibiltzeaiz, buru belarri, ze txapelketazkak, nolazkak, eta nola iaiz prestatzen hori guztia? Bueno, guain da, ideia da munduko txapelketa prestatzea, 2025an. Norvegian diala. Eta otean nahi dut bai edo bai, zeba azkenen Norvegian Kenduko jaten mendikan. Norvegian hor, ze ongo ego... Da futbola bezala hemen, ez? Bai, oza, behintzako kirol... Nola esaten da? Ofiziala, nazionala, no? Nazionala da. Eta azkenen nahi dut egon, kriston publika ongoan ikusten, eta hori nahi dut, ez? Han egon. Ona, eta han egon goai, seguro. Azkio, ze lortu behar dek area juteko, zein behar dek aneoteko? Lehenengo plazetan egon berraiz, rankinan aurreatu inbiardek, o plazaia lortu da dakazu? Ez plaza lortu dakakat, ja. Aurten denboran din izan dituten maitzangatik. Ados. Eta, bueno... Inbiardekenak fuerte iritsi, gogorri iritsi, eta eurre eman. Vale. Eta nola da lehiaketa hori? Ze topatuko ezu munduko txapelketa horretan? Bueno, normalen ni apartatzet kilometro luzeko lasterketetan. 15 kilometro aurreko lasterketan. Vale, osea, eski fondon barruan daude modalitate desberdin asko. Eta zu zenetan zea ona? 15, 30 kilometrotako lasterketan, eta 50 kilometrotako. Vale, osea, junta izenean, egun hortan, 3 txapelketa horiek eukiko dituzu. Hoi da. Vale. Eta, zenetan ibiltzea izondo, zenetan dek puntu fuertia iria? Ni gerozta luzego eta gerozta gogorrago, lasterketa. Gerozta hobeto sentitzen. Eski fondo esatean bezala, zure fondua, oendik eta hobeto.